Eta espero dut zuen gustokoa izatea, txarro bat aientzat. Aita eta ama ez daudelako zera falta. Pizza, obviamente. Vale, mira ona. Baina, esan pizza, Lasai. Lau gazta, Bai, jamoi eta gazta, bai, perretxibekin, bai, eta mitelarekin. bai, Zein nahi duzu? bai. Zein nahi duzu? Lau gazta. Vale. Zenbaki esaten dizu? Bai, ez du pentsatzen. Zei bederatzi? Zei bederatzi? Bai, Bederatzi? Lau? Zei? Zazpi? Bederatzi? Zortzi? vale. Bai? Bai, lau dutele pizza. Bai, kaixo, nahi dut lau gazta pizza extra grande. Hiru. Hiru, Ez hiru. bi, Ez hiru. hiru, A ber, zenbat nahi dituzue? Bat. bat. Bale, ba, bizi zarete. Zumalakargikarea.eus. Bale, baina ba. Vale. Segira TikTok hau. Bai, bai. Ya llegatu la pizza. Kaixo! Eso. Pizza. Venga, pizza. Pizza. Dirua. Pizza. Dirua. Pizza. Dirua. Dirua. Pizza. Ha! Gauza bat, komunera edo zartzen naiz. Bai, bai. Bai. Komunera. Komunera, baina pertsona hau ez da normala, alienígena da. Kaixo mundu guztiak. Baina eta soinu horiek tratak dira. Zure logelakoa. Kaixo! Zelan? Ziegose. Baina, zuek zer pentsatzen duzue, Venga, lagundu! Lucia! Lagundu! Hemen zaude! Baina, eske... Bakarrikan nuen, Ba, brengan, egin zu. Baina, ber, zer pentsatzen duzue zuek, Hemen nire etxean. Venga, altxatu. Baina, nola ematen diogu? Buah, ze ideia ona. Venga, altxatu, Utzi! Geratuko zara. Gustatzen zaizue Gabon kantak? Bai! Bai, hombre. Eta abestiak? Bai! Bai! Venga, goz abestera! Bat, bi eta hiru. I don't care about
Ireki badaukagu, lehenengo aldia da, hau egingo dugula horrelako zerbait bukatzeko orduan. Hartu lekuan, nahi duzuen lekuan, ez dut egin jende artean, badakizue, hartu zuen lekuan. Bai, ganoa. Guazen amaika. Bizitza zukutu. Bizitza zukutu. Gure urteko festa bezalakorik ez da. Dantza eterralean, etxean zein kalean. Elkar banan ez dagun gaur gure pozalan. Batea ganda Bizitza maitale, dantza da kantuzale. zuekin itxuan agonia zoritxu. Maitasuna partekatzen laguntasuna loratzen. Euskara horatzen. Bizitza zukutu eta ez gelditu. Maite duzun hori lortzen duzun arte. Bizitza zukutu eta ez gelditu. Maite duzun hori lortzen duzun arte. Azen, Zure alboan, azen, denak zokoan, idazten, bizipenak ahoan. lagunen aldoan. Azen, Bizitza gozatzeko egina dagoela. azen, arazo eta kezkak alde batera uzteko idazten, mundu honetan guztion zorkago lekua, lagunen aldoan. Bizitza zukutu eta ez gelditu, maite duzun hori lortzen duzun arte. Bizitza zukutu eta ez gelditu, maite duzun hori lortzen duzun arte. Esango dizut, gaurtaretik mila aldiz. Naiz eta galdu, itzuliko naizela iriz. Oztopoak gainditu, akatsak haztu, behar direla. Eta gogoratu, bizitza bat bakarra dela. Bizitza zukutu eta ez gelditu, maite duzun hori lortzen duzun arte. Bizitza zukutu eta ez gelditu, maite duzun hori lortzen duzun arte. Bizitza zukutu eta ez gelditu, maite duzun hori lortzen duzun arte. Bizitza zukutu eta ez gelditu, maite duzun hori lortzen duzun arte. Zukutu, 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 bizitza zukutu, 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 zukutu. Agurtu, irekiera, eta eta hauze izan da gabonetako emanaldia. Gainerako bi antzeslan prestatuko ditugu, talde bakoitzarekin bat, luzeagoa, gidoia ikasi beharko dute